Urtero bezala, Lasai Legazpi ikastetxeak eskulanen erakusketa antolatu du. Maiatzaren 30 eta 31an Lasai Legazpi ikastetxeko haurrezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH-ko ikasleek egindako eskulanen erakusketa zabalik egongo da eskolako gelanintzen. Ez da ikasleek egindako eskulanen lehenengo erakusketa. 2012-2013 ikasturtetik ari gara gure artelanak familiekin partekatzen. HH2ko aurrek esperimentazioarekin lotutako artelanak partekatu dituzte. Botila sentsorialak, margo mota ezberdinen erabilpena, argazkiz betetako mural bat, eta abar. HH3, 4 eta 5 urteko umeak euskal nortasun kultura ezagutzeko Santa Lutziko feria prestatu dute. Zaldiak, oioak, barazkiak, etorri eta talo goxoak ere dastatzeko aukera izango duzue. Aurten, LH lehenengo eta bigarren mailak arte hezkuntza garatzeko proiektu batean oinarritu dira. Testu inguru hurbileko adierazpen artistiko batzuk ezagutu dituzte. Jeff Koons, Frank Gehry eta Louis Bourgeois hain zuzen ere. Horretarako, teknikak ezberdinak erabiliz lan berriak sortu dituzte. 3. mailako ikasleek marrazki teknika ezberdinak aztertu eta sormena lantzeaz gain ikasturte honetan garatu dituzten proiektuekin loturiko eskulanak sortu dituzte. Birziklatutako materiala erabiliz jostailu originalak egin dituzte. Beirazko poteen apainketa, artilez egindako txanoak, paperezko loreak, etxe ekologikoak, erlojuak. 4. mailako ikasleak Kandinskiren estiloa oinarrituz. Artelanan propioak sortu ditugu. Arkitekturaren lilura proiektuan gure gustoko jolastokea diseinatu eta maketa eraiki dugu, proposamenak aurkezteko material bizikatural erabiliz. Horrez gain, irakurketa estrategietan azaldutako itsasontziak, txontxongiloak, komikiak eta abar egin ditugu. Zientzen barruan atmosferaren geruzak ikasteko eskulanak egin ditugu. 5. mailako ikasleek bidegabekerien inguruko hausnarketa egin dute eta kartonzko maskarak osatu dituzte, elementuak irudikatzeko forma eta kolore ezberdinak erabiliz. Baita ere, modak gure bizitzan eta planetan duen eragina aztertu dute. Horri esker konturatu dira, moda azkarren aurrean arropari bigarren aukera bat eman behar diogula. Beraz, kamiseta politak sortu dituzte. 6. mailakoak pentsamenduaren islada sormenaren bidez irudikatzen saiatu gara Tipart proiektuak eskainitako baliabidekin. Koloreak, formak eta espazioaren kudeaketa uztartzen dituzten artelanak hain zuzen. Horrez gain, ahalik eta jasangarrienak diren ekoetxeak diseinatzeko aukera ere izan dugu, maketa ezberdinen bidez. Gure ingurumena zaitzen dituzten ohitura oinarritutako bizimodua posiblea dela erakutsi digute. Gainera, kurtsuan zehar egindako beste hainbat eskulan ere dituzue ikusgai. Zorroak, saskigintzako saskiak, matematikako trivialak. DBH-ri dagoki honez, ITB metodologiaren barruan landu dituzten proiektu ezberdinen produktu eta azken lanak ondorengo hauek dira. Alessandro Handiaren eta Zeta bidearen inguruan egindako lanketa, Amerikako aurkikuntza, Egiptoko zibilizazioa, Erromako hirien olinpiar jokoetako banderak, zelulak, bizitzaren erlojua eta abar. Hau guztia ikusgai egongo da gaur eta bihar. Animatzen zaituztegu gure erakusketa ikustera. Etor zaitezte!